berezitasuna detakoa da Kanada, claro, gara egiten eta gu gaurko unian dana legamiekin. Claro, gu legamia saltzen dugu eta menga, martxando, betikan gora. Baina, claro, gara hartan ez zegoen legamiaik. Tordu masa horreakin eta jo, gaurko unian bain beste ditzeken dan. Pues hoi, ba, beste ikuspuntu bat zan, ez? Ba, masa horreakin bakarrikan eta anako, eta da, azken batean, pues hoi, ba, rekonozitzen dit, ba, ziren talo gehiago zala. Formato txikian itxeko, ba, ez dula balio. Ulertzen urdun beak volumen eskatzen du. Bat, disgustoa lania nahi da nian eta golpeak ematez izkio. Kauen lagotia, jarri eta kemaz da, etzak izan. Baina hi goguak nahi izan nian eta guztua teiten dugu nian, jo. Hemen augia harrateako da, jo, ze politia, ze ondo gehatu da. Eta nahi gabe ateatzen da, gauza instintua da, eta ez da txorak erila, esan. Joder, baina ba, kariño hartu ziot, aprezio hartu ziot, joder, bane, joder, anako biten hasitakoan, joder, ba, ingurun da, oain hortan gehatu berraldezu, oain denbora hortan galdu behar, bueno, galdu edo, denbora hori, eta joder, ez dakit, da urduan, ba, pues hoi, bane, etzak gore, ba, satisfazio hori, sakrifizio horren, satisfazio badek, pues hoi, ba, zerbait, pues hoi, ba, jendean zako, ba, erakarra ja izatea.